Gabon. Gai ordena, urtarrilen, eurtongo lehenengo osoko bilkura da. Gai ordena ordeko zue danok. Lehenengo puntu da ariako akta, gero 7 puntu emate dire, da hortik aparte proposamen bi. Gero dau mozio bat edo mozio bi. Eta erreguek eta galderak. Nik horratzekoari eskatu gunezkizuek itxienez jarritzi dagoen jentiri arpize ez da beti. Ikusti bebai. Gero beste gauza hartu behar dako, pankartin hartzen dauzun guztiak identifikatzen diren ala ez. Pankarta horregaz identifikatzen diren ala ez. Pankarta horren hartzen dagozan guztiak identifikatzen diren ala ez. Edazto identifikautakaz identifikau biharreko. Zut lasai, tranqui. Hola, buzu, betxu. Gero, igual murrizkita. Esartun, espe, txibake. Hori igual moztungo dago, Parkatu. Nik usteot gitxienez, persona helduek, errespeto batuk emide bela. Errespeto bat, zun nungo herrikoa zara. Gernikarra zara? Ez, zetan etorzara ona. Zetan etorzari ona. Nungo zara, durungokoa. Beste bat zorrutzakoa, beste bat kontarrokoa. Eskute eta horrek eusek itzen dire. Guk abena erpresi moton dugu. Denengo konfilan baina, eta etorri bagare, da, gertikako jente asko estalako atrabi duten etorten. Nik eskatuko neke osoko bilkura. Ondo joan dizen, ordekuz puntuek. Errespeto bat, gure hartien ukutzen dugu, da horatzien etortien ape bai. Guk eurentzako badekogu, eurepek guretzako gukin dizia. Hori bakarrik eskatzen. Hasien gogora. Lehenengo puntua, 2013ko abenduaren 23an izandako batzarrari dagokionak eta onartzea. Lehen, bozeramaileen bileran, egon gara ikusten aktari egin beharreko aldaketak zeintzu diran, eta ontzat emongo litzateke akta hori, baina Luis Ortuzarrek kasu honetan egin dauzen aldaketa kontutan izan da. Orduan, ontzat egoten da. Gero, 2., 3., 4., 5., 6., 7. eta 8. kontu emotekoak dira, eta azkenengo biak erabakiak hartzekoak. Kontu emotekoak direnean, ez dakit zeo zer esateko edo bada, edo ez da, edo... Nolak esan beharra badeko, puntu ematen ganien, baina dizela berba. Guk kalderatxo batzuk egiteko da. Lehenengo eta behin, 3. puntua dara eta Kirol Patronatoko aportazio partida gehitzeko kreditur transferentzia eta hurrengoa da partiden arteko, udaletxeak aportazio bat egiten dautxola Kirol Patronatuari 65.000 eurotakoa. Orduan, gure galdera da ea aportazio honekin Kirol Patronatuan sortu diren zuloak danak estaltzen diren edo beste zuloren batzu dauden. Alde batetik, galdera hori erantzun alba da. Hori Kirol Patronatuko arduradunek esango dutzu. Baina, nik pitzot daukerie aparte, ondo dau plenoan eitzi, edo osoko bilkuran eiti. Baina, ogasun komisioa, beste hori azaldu bazan, edo eskatu bazan azaltzeko. Ondo dau, han espazana eskatu edo espazana azaldu, galdera eiti. Nik uste dut, momentuz urtie itxibari dauela uste dut, kontu hartu dira esango dugu.
baina aportazio honekin dana ez badabe urtearen faktura gehiengoa ordaintzen da. Ez die geldituko, igez gelditu ziren beste faktura hor ordaintzeko edo ordaindu beharri. Eta gero gureko gonke galdetu azkenengo kontu kontu hartzailearen txostena dela eta ez dela remanentea eta, bueno, harina konplenoan euki gendun zenbaki batzu, gora berakoak, eta, bueno, hemen jartzen da que el importe de remanente de tesorería para gastos generales disponible a fecha de 18 de junio del 2007 era de 756.654,67 euros. Gero agertzen dira aldaketa bi, bata 281.000 eurotakoa eta beste bat 175.000 eurotakoa. Kentzen batxaguz zenbaki horre geratzen dira 310.650,67. Orduen, gure galdera da, udakigunez, 2008 zen, onartu zen 2007ko kitapena eta kontu orokorra. Eta horra agertzen ziren, datuak ziren, remanente para gastos generales 7.240.791,74. Urti guzti hauretan, 2011an izan ezik, udaletxeak hartu da bena, gitxau izan da, ordaindu behar izan da bena, baino. Orduan, txosten hau kontutan hartuta, zelan egin dira aldaketa kreditu hone guztia konkargo remanente tesorería, adibidez, 2008an 2.885.650, 2009an 1.722.918, 2010an 2.063.249, 2011an 212.000, da 2012an 70.266, aparte de incorporaciones de crédito. Badakiz esango dozuela, diru hori ez egoela kainaren 18an. Ze kontu hartzaileak hori ziurtatu dauela, bale. Baina, eta esan jakun bebai, harina konplenoak guzurretan genbilela, eta gure kalkulagailua, txarto zebilela edo ez dakit. Que no funcionaba, bale. Orduen, joan gara al informe de fiscalización emitido en el 2010 sobre la cuenta general del 2008 del Tribunal de Cuentas Vasco, Tribunal Vasco de Cuentas Públicas, parkatu, eta hemen habla en miles de euros. Ayuntamiento de Gernika. Remanente de tesorería. Remanente líquido de tesorería, claro. Luego esto hay que quitarle los gastos con financiación afectada y los saldos de uso cobro. Vaya, coinciden nuestros números. 2006, 9.121. Estamos hablando en miles de euros. 2007, 7.301. 2008, 6.083. Eta 2012, esan jakun 567.912 euros de remanente de tesorería, aunque gero egon zan kontu hartzailearen txosten bat, por el que decía que quedaban 8.101. Orduen, gure kalkulagailua txarto dabil, eta herri kontuen euskal epaitegiaren abebai? Eta gero beste galderatxu bat. Harinako plenan bebai esan gendun. 2009ko maiatzen 20an, pleno horretan, orduan zegoen Joseba Baituak, ja berba egin eban oneri buruz. Eta gainera, komentaban evolución del fondo líquido tesorería, osea, de libreta. Cierre al ejercicio 2006, 10.162.593,75.
Cierre del ejercicio 2007, 6.386.999,26. Cierre del ejercicio 2008, 4.571.451,72. A día de hoy, el fondo líquido de tesorería ha disminuido 5.591.142,03, más del 50%. A este ritmo, el fondo líquido de tesorería corre el riesgo de agotarse rápidamente y el ejercicio de 2010 se anuncia como especialmente complicado. A fecha 31 de diciembre del 2012, fondo líquido de tesorería aprobados 663.030,11 euros. Orduan, ¿en qué se ha gastado tanto dinero? Del 2006 al 2012, de 10 millones a 663.000. A ber, zu kontu esan duzu, Ana, aurreko osoko bilkuran abenduaren 23an honetaz eztabaidatu genuen, ze luze hitz egin zen hemen horretaz. Zuek buzenratutako aldizkari batean, zuzen ere, luzatzen zenutelako ormen 8 milioitako erremanentea bat zegoela, eta guk ikastatu genuela, uste dut literalki izaten egala en el día a día edolako zehozen. Alkatea berak, eman zuen hemen erremanente disponible deritzon partidaren zenbatekoak, eta, bueno, gero kenketa batzuk, azalpen bat eman eban, gure interventoreak esan eban nolan zala, baina ala eta guztiz be, zuen ustez ez zegoen nabi oraindik eta jarretzen genuen eztabaida. Horren ostean, Jose Marik eskatu eban batzorde berezi bat egiteko, berezi bat edo gai hau aztertuko duen batzorde bat egiteko, ogasonen batzorde bat, eta uste dute pasaren ostiralean egin zen dutela. Eta nik ez dakizuen kalkulagailua ondo dagoen, eta gurea edo zein, baina uste dut, etxe honetako interventorearena ni behintzat ondo funtzionatu izan dago orain arte, eta uste dut ondo dagoela. Eta berak, txosten bat eraman zuen, batzorde horretara, zuke galdetzen duzu non dagoen, 2006 gainera hasi zara, eta berak araitzek egin eban zer horretan, zertifikazio horretan edo, esaten dau, eta irakurri egingo du, oso adierazgarria da, esaten dau que el importe de remanente de tesorería para gastos generales disponible a fecha 18 de junio de 2007, fecha horretan, era de 756.654,67 euros. Hau da, nik ulertzen dut, fetxa horretan diru hau zegoela erremanentean. Eta ez, 8 milioi zuek esaten duzuen moduan. Por otro lado, las modificaciones presupuestarias aprobadas con cargo al citado remanente desde esa fecha hasta el 31 de diciembre de 2007 fueron las siguientes. Modificación número tal por importe de 281.000 euros. Esta modificación tiene por objeto incrementar la partida de actividades de aniversario del bombardeo con 215.000 euros, la partida de mobiliario de administración general con 6.000 y la partida de servicio de recaudación ejecutiva 60.000. Bigarren puntu batean esaten dau beste modifikazio bat por importe de 165.000 euros. Esta modificación tiene por objeto incrementar la partida de estudios y proyectos de urbanismo, 25.000 eurogaz, y la partida de adquisición de terrenos eunda berrogei eurogaz. Eta esaten da, que para que se conste, eta bar. Hori aurreko asteko barikoan egin zenduten batzordien. Eta zerak artikarizek sinatute dauen txosten bada. Erremanente hori bat zegoen ekainean, 2007ko ekainean, esango zuk zelan gastatu dugu zen 8 milioen el día a día. Parkatu bego, nik ez dute, gu gagoz berba egiten 2007tik 12ra. Osea, ez bakarri 2007an. Eta guk, emoten duguzan, datuak dira abenduaren 31an. Nik ez dino eta txarto dauenik. Baina abenduaren 31an ez gure datua bakarrik. Tribunal Vasco de Cuentasen analizi horretan agertzen dira guk ipintzen duguzen datuak. Orduan, guk galdetzen duguna da zer gertatu da diru horrekin. Eta ez bakarrik remanentearekin. Baizik eta libretan zegoen diruarekin bego. Ze ez da geu bakarrik esaten dugun, edo izentzen dugun gauza bat. Joseba Baitoape bai 2009an bera esaten eban.
Eta gauzea da, 2011, abenduen 31, gauzea bajatu egin dela. Orduan, gure galdera da nun gastatu lan diru guztia. Eta guk ez dugu esaten ziurtagiri hori txarto daudenik. Guk esaten dugune da abenduaren 31 datu honek dagozala. Eta ez guk esaten dugulako, eskamen herri kontuen Euskal Epaitegiko txosten bat bebai dago, 2010koa. Eta datu honek berberak agertzen dira. Bego. Bilera horretan nik uste dut adostasune edo, bueno, behintzeta holan pasatu zala, ez du geldetu zuzan interventoriaria zergatik zure zalantza hori, zergatik agertzen dan diru hori, zeberak erantzun gotzun perfectamentien, beratekos datu guztizek. Hori da zalantza. Hor da baten bat eskuteta, hori gizontasun eskasa da. Da, zarataka, bazauz, mesedez, hori holan da. Holan bazauz, urteixu kaleraz. Urteixu kaleraz, esan dugu guk zuentzako respeto badeko zebepek geuretzako gutxeko. Danentzako? Langile danentzako? Errespetua? A ber, azkenengo gauza nahi dudan esan, Guk ez dugu esaten aurreztu dan dirua txarto gastatu danik, ez ezer. Bakarrik esaten dugu gastatu egin dela. Eta nahi dugu jakin nun, eta zelan gastatu den. Besterik ez. Bueno, amaitxu duzue? Bueno, nipe esango duzu zer, baina holan jarraitzen bade hor dauzenak, hori ez da etxeruen etzietan gauze berdin eitzen bade, gu eldutxu garaia, da kasurik ez da behitxet, hor dauzuen artien daloko zaratak eitzen bade ez du jarraitzuko. Zelako respeto faltarik inun bez da. Bueno, vamos a ver. En el pleno anterior dijimos que pedíamos una rectificación más que nada, porque los datos, por lo que fuera, que se habían trasladado por mediación de un escrito, no eran ciertos. Y de hecho, yo lo que hice, después de la discusión que tuvimos aquí, dije que en una comisión de Hacienda que hubiera un informe de intervención y que los números son los números, que no son interpretaciones. Y lo único que yo pedía era que no era cierto, por los datos que me había dado a mi intervención, y si fuera cierto, lo bueno es reconocer. Y ese escrito que habíais trasladado a las casas de Guernica no era así. De hecho, ahí está el informe de intervención que habéis tratado el viernes pasado, día 24, donde ratifica los números que a mí se me habían trasladado desde intervención. El remanente disponible en la fecha lunes 18 de junio del 2007, remanente disponible 756.000 y pico euros. Y dos modificaciones de crédito, una el mes de julio, al cabo de un mes, un poquito más, el 25 de julio, de 281.000, donde 215.000 concretamente eran para pagar gastos derivados que hubo en el tema del 70 aniversario del bombardeo de Guernica en el mes de abril, antes de estar yo en la alcaldía. Y posteriormente hubo otra modificación de crédito de 165.000 euros el mes de noviembre, porque había, entre otras cosas, una partida de un convenio firmado por el ayuntamiento con los propietarios de la vivienda, esa inclinada que ha quedado fuera de ordenación de Carlos Gangoiti, pues que ese convenio que había que cumplir y en la partida no había suficiente dinero. Y eso dejaba el remanente disponible en algo más de 310.000.
Y luego ya no voy a estar hablando de lo que hablamos el otro día, de que faltaba en el proyecto de Santa Lucía, lo que faltaba. Y ahí está el informe de intervención y yo ya no voy a hacer ninguna interpretación porque a mí vale, si hubiera dicho que hay 8 millones, hubieran sido 8 millones, pero hubo 756.000 y pico euros. Y luego con esas dos modificaciones que hubo que hacer. Punto. Y no vamos a hablar más del tema, porque parece que no vale lo que dice intervención. Yo creo que es suficiente. ¿Jarraitzungo dugu? Los 8 de la tarde que dejo. No, si no voy a entrar. No voy a entrar a discutir. No, quiero que sepáis que vamos a meter un escrito por el que vamos a solicitar que la interventora certifique todas las modificaciones de crédito y las cuentas generales desde el 7 hasta el 12 que se han aprobado por pleno o la comisión o lo que ha tocado. Vamos a pedir una certificación de esos acuerdos. Porque te quiero decir que sepáis que vamos a pedir y pues de todos los datos. De acuerdo. Sabes tú que las cuentas de un ayuntamiento son públicas y las de este ayuntamiento también. Pero tienes un informe de intervención que ratifica que no es cierto lo que habéis publicado. Y eso no tiene que doler, porque aquí se puede equivocar cualquiera, pero hay que saber reconocer cuando uno se equivoca. Y a mí, si me equivoco, no me cuesta nada reconocer. Por eso queremos certificación de los datos, correcto, José Mari. Correcto. Bederatziaren puntura pasako gara orduen. 2013-2017 urteetarako Gernika Lumoko Udal administrazioko euskera plana behin betiko onartzeko proposamena. Proposamena da, laugarren plangintzaldian indarrean egon den euskera plana amaitutzat ematea, horrekin 1990 urtean hasitako administrazio euskalduntzeko faseari bukaera emanez. 5. plangintzaldirako 2012-2017 planteamendu berria duen Gernika Lumoko Udal administrazioko euskera plana behin betiko onartzea udalbatzak proposamen honen lehenengo eranskineko alegia. Planarekiko konpromisoak bete ditzan eskatzea udalbatzari. Eta erabaki honen berri Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko euskara sustatzeko zuzendaritzari ematea. Bueno. Plan berri honek 5 zutabe daukaz. Parkatu. Holan, nik eskatu dut, holan jarretzen badeu, itxainengo tranquil, errege barik, herritxarrak, gure herritxarrak, herrikeko jentiek jakin dizela, zu esarila batzuk durungoko abestu batzuk sonotzakoak, liberados sindicales que habéis venido a montar la bronca aquí y no respetáis a nadie. Punto. Que nosotros os respetamos. Y hemen estás de paso. Político bat dao, de paso. Ulertu dezu zertan zauden hemen? De paso. Bai, herriko jendea eta herriko dirua gestioa egiteko. Bai, eta ez herriko jendea kaleratzeko. A ber, ulertzen zazun. Udaletxea ez da zurea. Ulertzen dezu? Erderaz esango izut, hobeto? Erderaz nahi ezu esatea? Estás de paso. Eres un político que está de paso. Sí. Y tienes que gestionar dinero del pueblo y a la gente del pueblo. Y este ayuntamiento quiere despedir, ¿sí?, a alguien de la plantilla del ayuntamiento. ¿Entendido? Del pueblo. Si quieres te hablo en sudamericano, también sí. Mira, lo primero que te voy a decir yo, y si quieres te digo en euskera, en erdera y como tú quieras, José te voy a Mari. decir. José Mari. José Mari ez. Esango txut, bakarrik amena maitzen dugu, zu zarela
hemen ez da inoren ordezkarize, ez da izerritxitek etorzaren, da Gernikako gente jakin dizela, zarela, liberatu sindikal bat, da zure denpori antza, beste batzuk ez, baina zu, errespetua faltan eitzen dozule, da punto. Zertzea? Gernikan bakarrik protesta beke, bakarrik Gernikan. Bilboko manifestazioen bezitzen egongo, karo, hori Bilbon Gernikatik kanpoko gauza bada. Karo, gauza sozialak serie Gernikan bakarrik itzen dien asuntuak, ez? Bueno, nik... Hemen jokuen dagoena da, enplegua. Lotzabako gentiri, ez dut nahi untzun ezebe, osea que momentuz, plenoa, pasean hilien berdine pasesan, plenoa, lotu engo dugu, eta aukusko dugu. Argi, euki behintzat, Haitzen zuen kanta? Dano dakila zer esatu. Eskalduna bitza daia. Nahi dozu zuek azaldu plana. Plana? Zer plan? Erreformako plana? Gaur ber, posik dago. Zerbaitik posik. Arrastio! Ya está, cabrón. Hobe da atleti ikustea, Leku bat lan gauza batzuk eskatu eta zeuren etxeen beste batzuk egin. Gauza batzuk eskatu eta etxeen beste gauza batzuk egin. Hori da pastara. Esan gauza bat, baina etxean beste gauza bat, ez? Kalera gauza bat, baina etxean beste bat. Problemia hemen dau, Faten Basarebe problemia hemen dau, Joanseiki, eta suspenditu plenua, baina problemia berdin jareketan dau. Politiko moduen... Gero moztu ingoizue, baina... Langile moduen eskatutiek noberan indefinitua izaten. Nork egin du hori? Politiko moduen kalera, gentien. Nobera langile danien, noberan postu eta noberan indizia bat, quiero ser indefinida. Haze listoa den hori, ez da? Gau errize jakin behar politikue, luze bat, kaleratu zentzien. Nobera langile danin politikuen eta langile bestien, noberan kinkotasune. Hori firmako zuen, langileok, danok zari langileok, Hori pentsatan dugu inter. Politiku de paso. Kalera, gure indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Nire indarraren beharra diagu, gure indarrarekin batera. Benetan ez duten data. Badakitzu, Bai. Eta ingo zue, ero ez, baina gu hemen egongo gare. Eta beste leku bat. Batzutan. Eta jente gehiago gainera. Gernikarra ez tan jente gehiago bebai. Eta Gernikakua bebai. Eta gainera barre, familize baten obizera eskolasten. Da barreka. Ez da barraiteko kontua. Bueno, bat, obi, oiru, ikusiko. Ze esaten dau. Idazkarixak ustot badaukela bebai hor zerbait esateko. Lanpostu danak errepetian egon behar ziren, eta bueno, ez dakigun nundazen, o badazen, o ez, o... Gernika danan gainetik dau. Danan gainetik. Legia beteten dau,
bajada, soldata jaitxiera, paga estrak hori dana, gauza hortan, legia, a rajatabla. Baina beste gauza batzutan, bilurra. Madrileko legia. Claro, bai. Gauza hortan bai, que grebak eta grebak, manifestazioak, Euskal Herria Sozialista, bai, dana. Baina, ni toketa jaten nien despediru, ondo. Ados zaudete kaleratze horrekin? Gernikako langilea kaleratzeakin? Ez tezu erantzun behar? Euskera plana erabilitza. No kai otorga o? Ez te galdera ulertzen? Paso palabra o? Zer? Zeuek ados zaudete kaleratzeakin? Hau da, errespetua. Ez te taitzen? PNV-ko dana zabete? Men? Ados zabete kaleratzeakin? Ez? Vale. Zeuek ados zabete? Erantzun mesedez. Individualki behintzat? Hau, herri asanblada moduko gauza bada, erantzun mesedez. Azalpenik emon da, kaleratzea egiteko edo... Ez dago bilurrik, esan zergatik, ez dago bilurrik, venga, aurrera. Esan zein den arrazoia. Toin bat da, baina badakigu hemen ez dala geraketan asunto hau, Ez da, Jon? Jone bai badaki. Herria ordezkariak zarien mesedez, erantzun. Jon ez erraka, fijo. Jon, irakurriko duzu mesedez barriro puntua. Puntua da 2013-2017 urteetarako Gernika Lumoko Udal Administrazioko Euskara Plana behin betiko onartzeko proposamena. Laugarren plangintzaldian indarrean egon den Euskara Plana amaituzat emotea, horrekin 1980 urtean hasitako administrazio euskalduntzeko faseari bukaera emanez. Bosgarren plangintzaldirako 2012-2017 planteamendu berria duen Gernika Lumoko Udal Administrazioko Euskara Plana behin betiko onartzea udalbatzak, proposamen honen lehenengo eranzkineko alegia. Planarekiko konpromisoa bete ditzan eskatzea udalbatzari. Erabaki honen berri Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailordetzari eta Bizkaiko Foru Aldundiko euskara sustatzeko zuzendaritzari ematea. Barriro hasiko naiz azaltzen. Plan honek bost zutabe daukaz. Eta badaukaz alde batzu bardinak, lehengo planagaz alderatuta, batez be datuen jasotea, datu objektiboa jasotea. Datu objektibo horrekaz egin liteke esan irakurketak, geroia batzuk botile erdi utzik ikusi daikie, da beste batzuk botile erdi beteta, beti pasatzen dana. Bueno, sindikatuen alegazioak entzune bazan urtarrilaren 15. Hemen gagozan alderdi politiko guztiok ezagutzen dugu plana. Sindikatuek ere bai. Eztabaidatu da tokaten izenan lekuan. 8 ekarpen onartu jakoz. 3 ez. 3 ekarpen ez jakoz onartu. Beraz, hemen danok ezagutzen dugunez, eta informazioa ez toztenez itxiko moten, enaz lusatuko. Ni proposatzen dut bozketara pasatzea zuzenean. Gorde informazioa, zaudukotzu gordeteko ba? Zer da gordeteko planotan? O ez dago ez gordeteko?
Bueno, bosketa ingo dugu. Jon, berresten dut bosketa eskatzearena. Ez dauztenak izten berbarik egiten, ez dauztie itxi gure berbarik egiten, Jon. Jo, mesedez jaso aktan. Ez dauzte izten berbarik egiten, ez tabelako nahi herritarrek ezagutzie euskera plana. Ez tabe nahi. Esto suena gura suizare. Rekonozitzen dezu kaleratu iten dezuela herriko pertsona eta langile bat? Bai edo ez? Zego erantzun. Bueno, negoziazio maixa ez langileak kaleratu iten dezuela? Bai edo ez? Pepe baino kerro zehazte. Luis, zuk nahi badozu oposizio lana egin, hau, kudeatzea igual tokaten jatzu. PNV-koa gare, PNV-koa gare, Gure basukero. Oso ondo. Erantzun, gauz, entzuteko. Zuek etzarete bildu. Nik ezatu zuen, zuek etzatere bildu. O nik ezautzeten bildu etzarete. Hau da, bildu traidorea! Bueno, Zeate, bildu traidorea. bosketara... Madridek esatuen berdina egiten. Bosketara pasauko da gai hau. Zeuek, zeuek. Legen gaineti zabeko. Legen gaineti. Proposamen honen aldekoak... Zeuek, Bota. Zuek etzeate bildu. Kontrakoak... Etzeate bildu. Ointxe bertan... Traidore batu zehazte. Ointxe bertan hartu duzue despido batu. Ointxe bertan hartu duzu despido batu. Beste udaletxe bat zuen abortuetan, txinkotasuna eskaten zabite. Bilduko traidorea zehazte. Bueno, nik gureko nuke gure esesko botoa botoaren azalpena emon. Zera hori? Parkatu, niri ez dozti itxi aldeko botoa azaltzen. Ez, baina... Niri ez dozti itxi aldeko botoa azaltzen. Geratu gara, geratu gara, alkatiegaz geratu naz, aurretik, botazinoaren aurretik gengo nebala, edo atzetik, gure azalpena. Eta ni noiz egin beharko neuke. Ni noiz egin beharko neuke. Hola. Nik ez dut renunziatuko nire azalpena emotera. Zer nik ez dut nahi gelditzea hemen euskararen planaren esesko botoa emon eta azalpenik emon gabe. Poder absoluto, franco. Azalpenik emon gabe, babetxu azalpenik ezin zen dut emon. Oso plan sumean, ona, errealista eta baliabide errealakaz egindako plana da. Bueno, Luis. Parkatu, Luis. Euren neurrien gure baduzu euren neurrien azaldu, zeuren errespeto falta ez da onartzekoa, gure baduzu, egin ere neurrien. Edo gure baduzu, eurek izeltzen direnien. Ze hau da, egore jadoz edo ez, errespeto faltzanik ez dute onartzen. Baliabide errealakaz egindakoa. Euskararen baliabideak obrak egiteko, hau da, Bilduren proposamena. Baliabide errealakaz. Despeditzen dauen enpresario danak esaten daue baliabide errealakin kontatu behar dela. Hori da, zuek erabildu zuen hori. Hori da erabiltzen zabitzena momentu hontan. Euskera plana erabiltzen dozue, guro zuen aitzeko. Baina penetako enpresarioa beren dirugaz jolastuteko, ez bestin dirugaz. Eskori da okerrena, politikoa gaina bestien dirugaz egial. Hori da ezberdintasuna. Hori da okerrena gaina. Impresionante. Hartu arnaza bai. Bat despeditzea ez da errexia eta, gentia despeditzea ez da errexia, Hora entorte jaku bebai enpresatan, udaletxetan, recursos humanoseko gana, yo no quiero, pero es que te tengo que despedir. Arnazia hartu, estás en la calle, pero yo no quiero. Bueno, no puedo dormir, sufro mucho. Laburtu ingo do, baina bai gureko nuke gure azalpenak emon, eseskoaren
arrazoiak, ez da? Ze orain arte, gu izan gara bebai beste legintzaldi batzutan bultzatzaileak, euskara planen bultzatzaileak, gure taldekideak izan direnak aurreko legintzaldietan eta bueno, nik gureko nuke azaldu behintzat, labur albadot, azalpen luzea eukido dalako, ezetzaren zergaitiak. Bueno, aurreko plenotik hasita, abenduaren 23an, guk hor ja markatu duen geure bidea, eta geure usteak bebai plan hau dalata. Alde batetik, esaten gendun, bueno, ez gendula ezagutzen, denpora beharko gendula, eta eukidogu denpora hori. Eta esan gendun bebai, ekarpenak egiteko pres egongo ginela. Eta ekarpenak egin duguz 8 folio, ekarpen batzu dagoz, galderak, zalantzak, kritikak, danetarikoa dauz hemen, baina ekarpenak egin duguz. Gurekin batera, bueno, eta pleno horretan esaten genuen bebai, eta nik esan eban, testu biren artean, hau da, bilduk aurkeztutakoa, orain badakigu bildu dala, hori lehengo eguneko batzarrean argitu zen, ez dela zinegotxearena bilduren proposamena dela, orduan suposatzen da, hori landute dagoela bildun barruan, koalizioan, eta bai teknikariek eta bilduren testuaren artean, esaten gendun, testu biren artean kontraesana daude, eta euskararen alorrean akordietara iritsi nahi badugu, ez dakigu egun ere zergaitik ez garen iritsiko, orain arte heldu bagara akordietara. Orain honetan imposible izen da, ezinezkoa izen da, akordiotara heltzea. Hori izan, abenduan eukien duen jarrera, eta ustea, eta nahia. Eta esaten gendun, kontzentzuaren bidea hartzea gomendatuko nuke, nik esaten eban. Hau guztia egingo diren ekarpenetan ikusiko da, gure borondatea, eta baita ekarpen hauekiko hartzen diren jarreratan ere. Eta hor ikusiko da, ia beste intentzio batzu dauden ala ez. Heldu ginen, ekarpenetara, esan doda moduan, guk aurkeztu genduzan, 8 orrialde, ekarpenekin, zalantzakin, galderakin, argipenak eskatuz eta abar, batzuk interesgarriagoak, beste batzuk igual bigarren mailakoak, baina proposamen batzuk eta zehatza bebai. Elak aurkeztu bazan bebai, beren proposamenak, euren artean murrizketak direla eta, gero, zuk zeuk aurkeztu zen duen bebai, olako zuzenketa batzuk, lehengo aurreko zirriborroari, labe bebai, baina ez daki zuzenean planarekin, ez nebazan ikusi, batzarrean aurkeztuta, eta teknikarien txostena, Bueno, zer gertatu zen batzar horretan? Bueno, guk eroan dako, elak aurkeztutako proposamentatik, bat ere esan onartu. Labekoa esan irakurri. Gure ekarpenetatik, bat berez esan onartu. Batzuk ziren, igual, legearen aipamenak, igual, bigarren mailako gauzak, baina ez dakit nik, gauza bat da, talde batek egiten badeu dokumento bat, eta dokumento horretan ez direla, legedia ez dela aipatzen, legedi osoa, eta eusko jarlaritza, eta baina beste gauza bat da, administrazioaren dokumentuak. Ana izan zen, bai, aipatzen zala, baina guk proposamen konkretu bat, lege hau eta hau agertu behar zen. Esan onartu bez. Eta hori simplea izan zen onartzeko, baina esan onartu. Gero, esaten gendun bebai, eta honek teknikariekin batera, abiapuntua ez ala ona. Ze, ebaluaketa egiten zen, ebaluaketa aurreko planetakoa negatiboa zen. Eta ez datuetan oinarrituta. Ez zegoen datuetan oinarrituta. Eta hori, behin da berriro, aipatu zen hor. Orduan, abiapuntua txarra. Zergatik, abiatzen gara ginelako, balorazio negatibo batetik. Teknikarien ustetan, eta eurek dauke estresnak neurtzeko eta ebaluaketak egiteko eta behar dan moduan, teknikarien ustetan, hain eskorra esan izan. Positiboa izan zen. Eta gure ustez, bebai. Emoten diren pauso guztia positiboa dira. Eta hemen ez dago orain amaitzen dugu eta azten gara beste gauza bateraz, ezta? Bueno,
ekarpen gehiago. Nik ikusirik zelan joian zelan joan zan batzarra, proposamen zehatz bat eta idatzita egoan hemen, luzatu neban. Behin-behineko plana eta prozeduraren aldetik, jaurlaritzan egoan eta egon behar zan momentuan, plana, orduan, zergaitik ez emon denpora gehiago, maiatzar arte, apirilera arte, adostasunetara heltzeko. Ba ez, hori be ez zanon arte. Orduan, hori, gero beste gauza bat, helburuak desberdinak direla, helburuak ez dira desberdinak, eta hori esaten genuen bebai. Eta gero baliabideak, giza baliabideak. Giza baliabideak ez dugu nago ulertzen da, eta azalpenik ez dugu euki, eta gure txostenean galdera horre joan ziren, eta erantzun bari geratu ziren. Hau da, lehenengo zirriborra aurkezten danean, erakunde autonomoak ez dira plan honen parteideak. Erakunde autonometan dagoz 55 langile, hemengoak. 130 langile edo deus hemen. 132 edo lakoren bat. Bueno, dana dala, 58 langile horrek, 55 langile horrek erakunde autonomoetakoak, lanbide heziketa, kulturetzea eta kirol patronatukoak ez ziren sartzen plan honetan. Eta hor justifikatzen zen, teknikari bat ez ala bihar, soberan egoala. Orain, plan horretan sartzen dira erakunde autonometakoak, eta giza baliabideak berdinak dira. Zelan da hori. Gero, teknikariek aurkeztuta, beharrezko zirela, teknikari horren behar izana. Eta, ez dauka denporarik irakurteko, baina beren funtzioak zehaztuta. 15 funtzio guzti zehaztuta. Nork beteko deus horre funtzioak. Emon zenduzan azalpenak, eta esan zendun, holan eta holan egingo dugu. Baina guk ez dugu uste holan plana aurrera egin aldauenik. Eta plan bat aurrera erateko giza baliabideak. Kritika moduan, sartu gendun eta txostenean dago bebai. Nun ikusi da, politikoa teknikariaren lanetan sartzen dela. Teknikariaren lanak egiten. Hau da, baztertuta teknikarien txostena, talde politiko batek hartuta txosten bat eginda, teknikariena baztertuta, hori hartzen da oinarri moduan, ekarpenak eta egiteko. Eta galdera zehatza, joian hemen, eta galdera zan, nun zein udaletxetan edo zein erakundean ikusi da olakorik. Inun, gure ustez. Ez dut amaitu. Eta holan, eta holan. Eta ez dakigu azkenean zer dagoen. Baina batzar horretan aurkitu ginen, eta sensazioa hori izen zen, goizeko 8:00-etatik 11:00 arte egon ginen, baina horrezan egon gogorik akordiotara heltzeko, eta esan egon jarrerarik akordiotara heltzeko. Guztion egaitik eta gehiago gaitik, baina ez da ez denporarik ez dut esango, baina gehiago dugu prestatuta, eta gehiago daukagu esateko, horregaitik ezezko botoa eman dugu. Zela zaikin dan berba izilizli dauzinentanak. Bat. Definitu mesedez baliabide, Luis. Ez, nok esango zut. Galdera erretorikoa da. Baliabide, arluzet, iztegi entziklopedikoa. Zerbait lortzeko errekurtsoa. Bitartekoa izan daiteken albidea. Tresna. Ni ona sartu nintzen 2011an. 2011atik ona, nik ezagutu dudazan errekurtsoak dagoz, hemendik eta 17 arteko planien. Eta errekurtsoa die, esan dudana, baliatu daikezuna plan bat aurrera eroateko. Hori da, ez papelean agertzen dana. Papelak eusten dau,
hainbat ordu, 4 ordutan egin liteke nabe, 200 ordutan sartuta. Tokatzen jat. Bat, Luis, segidu ingot erantzuten. Baina, nik ezaiute bai, hartu nota mesedez, da itxaron zupean maitu arte. Baina ez dut zut erantzungo, bakarrik, emoten dauela, hasieran bebai ze ondo egiten da jentea izili dagoenean. Nire aldetik ez da jarrera hori egon, Ez bota, ez aurpegiratu niri hori, Ez, baina eske guztua da entzutia azalpenak. Baina niri ez aurpegiratu hori, Ez dutzu zuri, konstatazio bat izen da, ni zuri ez dutzu ezer aurpegiratu, konstatazio bat. Azalpenak entzuteko prest dagoenien jentie. Ez da nien gure entzun beste kontu bata. Gero, non ikusi dire politikoak teknikarien lana egiten? Non ikusi dira politikoak teknikarien lana egiten. Galdera ona, oso ona. Ni teknikariakaz, ni sartu nazenetik teknikarikaz elkar lanien egin dut, hauxe izan da gauza bakarra. Ez dutena egin eurekaz elkar lanien. Justuaz, Luis, zu basau zentzuten, ez da? Bale. Lehen esan duzu, eta horreaz lotzen du beste komentario bat, esan duzuna bildurena. Bueno, a ber, oinarritako bat, zutabe bat izen da, inguruen analiziz eta ezagupena, apurtxu bat, departamentuarena eta udalarena, eta eukidoguzan baliabideena. Ezagupen horrek 3. urtien emoten dozta sarrazoi batzuk, planteamendu batzuk egiteko. Danik eginek ez, planteamendu batzuk politikoei tokaten jakezanak. Ze teknikariape baliabideak dira. Baliabideak irizpide batzuk aurre atarateko. Batzutan, euren irizpideak izango da, beste batzutan ez, da politikoen lana da hori be, irizpide batzu markatzie. Orduen, nik hau ikusita, aztertzen do plana, eta neuk ja orientabide bat ikusten do, beste bat. Ez daukana, beste bat. Eta taldean, konpartidu egiten dut, nire zentzazin hori. Lehenengo leure talde txiki zen, da gero talde hondi zen. Segiduen godot. Sententzia gero hau datorren kontu bata. Gero hau. Hau dana, azten da, harin hau. Luis, segiduen gozauri erantzuten. Segiduen godot. Segiduen gotu. Bale. Legedia aipatzen da, eta legedia aipatzen da, plan barri zen. Basatzen dana da, legedia berak, hemen dau, berrian argitaratuta, urtarrilaren 25ean, hemen daukaguz Gotzon Lobera, Patxi Bastarrika, eure dinoe, euskeraren sustapenaren emaitzak ez direla itxaron leitzek izan bestekoak. Eta euregia ikusten dabe beste, bitu, adibide bat. Plantilla organikoa sartzen dugu gu plan barri zen, ez lanpostu zerrenda. Eurek ikusten dabe ja, uda langile guztize sartu behar direla planien. Eta hau, 25 dago argitaratuta, nik ez dutuki horret marririk. Da guk hori plantamendu ja einta dukagu. Legedia aipatzen, Luis, zeueri nau erantzuten, Legedia aipatzen da, baina legediak gaina jodau aspektu batzutan. Orduen, ez da planteatzen dire beste modu batera egiten da gauzak. Hori zen da beste zutabe bat asaltzen joan azena. Plantilla organiko hartzen da kontuen, langile guztia esartzen dira euskera planien, eta irizpidiepe bai aldatzen dire. Langileen zailkapena egiten da era ezbardin baten. Bueno, zikeran ikusten dut, bale. Venga, aurreko. Hori esan da, olako zaila da zuentzako esatia, orduen hori kanoi esan da, ez da... Beste galdera bat izan da, non ze udaletan ikusten da politikoak hartuten dabela teknikarien lana. Behitu adibide bat, udal honetan. 2006an, hau da beste bat, baina ez da lehenengo aldiz, eta egingo dire, gehiago bai. 2006an,
Udal honek daukaz 2006an prest papelak akordio bat sinatzeko kontseiluagaz. Prest. Teknikariak prest daukaz. Akordio bat sinatuko da Euskararen kontseiluagaz. Xabier Mendiguren bidien datorria, Gernikerantz, helduta. Helduta. Akordioa sinatzeko teknikarizegaz. Eta teknikarizat dei politiko bat hartzen dau. Izteko bertan bera akordio hori. Xabier Mendiguren bueltan. Teknikarizen lan guztize, beste adibide bat. Bai. Beste adibide. Ez, zuk esan duzu, non ikusten da politiko bat teknikari baten lana hartzen. Bueno, Gernikan ikusi da. Eusko Jaurlaritzan bebai. Sartzen da EAJ gobernuan. Como hacen todos, yo también hago. Danak izendo benez nipe baita, ondoen ja justifiko zana. Sartzen da EAJ gobernuan, eta eskerrak teknikaria prest daukien plan politiko guztize aldatzen dabe, eskerrak. Adibide bi. Adibide bidie, nik hori ez dut euki begin kontuen. Hemen, erabaki politiko bat egon da, eta tokaten da moduen eroango da aurrera. Eta jazta, listo. Eta errepetitzen do, barriro esango dut, baliabideak izen behar dira, errealak. 2008-tik ona, bai esan behar dut. 2008-tik ona, ez daukagu baliabidetako bat, ez daukagu, papelean bakarrik. Zergatik ez dezu esaten pertsona bat kalera oiten dezuela, zergatik hori ez dezu esaten? Ezan ba, libra hoia. Horako zaila da. Zuk esan duzu guzti horren ustien esatia inor ez dara kalien geratuko. Geratuko da bat ema kalian, bai? Ero ez? Bueno, hori puntue boskatu dugu. Da hori, hurrengo puntue. Oso ondo. Pentsa, Bildu ez da zuen representatzen. Eta hemen despediten. Bildu ez da zuen representatzen. Zuen lanpostuetan, ez esan beintza Bildukoa zehaztela, enplegua defendatu, zuen lanpostuetan. Ez esan beintza hori. Euskera erabili ordezkaria botatzeko. Euskerako plana erabili langile bat botatzeko. Herritar bat. Ez esan ezer, esan dutu ya... Naiko esan ezateko. Hori ez da helburua espainizatzea. Oso ondo izate. Pepe, gudaria. Beintza Bildukoak ez, Hori argi egun. Nik ezautzeten Bildutaz ez. Eta defenditzeuek zutabeak ez. Ez? Hemen dago Bildu traidor. Enplegua, langileria, euskal langileria, eta hemen... sozialismoa. Esto zu egura hortaz Eraikuntza nazionala. Esto zu egura Euskal Herritarra bilduta. Baina Espainiakoa. Langilegi osoa bilduta. Hasi urrengo puntue. Bai, urrengo puntue. Esto zu egura hortaz berbaitxia. Tagazu elotzi. Biatzen politikarik egin duen hau. Astra Gernikentzako elkarteak eta Gernika Lumoko udalaren arteko lankidetza eta lagapen hitzarmena hartzeko kulturako zinegotza arduradunaren proposamena. Ez aukela aukiko inungo arazorik itxeko. Kalera piten dezuela, esan zergatik gaina kaleratzen dezuela. Gauza garbi egongo Hau, baniez. Astrako hitzarmenagaz segiduko dugu. Gauza garbi egongo baniez. Eta Astrako hitzarmen hau gure dugu onartu. Zer segidu? Segidu zer? Ni bezlan hauen hemen gorrien asunto bazala, baina ikusten dut dano kantzeko zaiela. Porque arpakiatzen Bildu kontrolatzen, baina ja, Taldia individualki ere ez. Taldia bez. Zergetzate, ez zuen Bildu partiduak zutabe osoa defenditzen nahi defenditzen. Orduan aurrean zeate Bildukoa zazteko horrein. Punto. Egia da? I punto. Egia da? Porque gu Bildukin egon geha Bilduta.
Bai, ongea, bai. Eta oso argi esan digu, ze gertatzen da Gernikako udalan. Oso argi. Eta txarte bildukoa. Arena zehazte. Eta arek esateuna, amin. Eta hori bilduko. Bai. Eta hemen daigea, herritarra langileria kaleratzen. Bueno, individualakin, pertsonalakin. zelako pazientzia degun, Bai, zelako pazientzia, zelako morrua dakazuten. Me cago en la puta. Zelako morrua dakazuten. Nik uste dut, Lotzaki ez dakasuetan. uste dut, bate paino gehiago da parkatu beholan da, errespeto faltatxu dut. Bai, errespeto falta, bai, errespeto falta langilea eta bere familia, errespeto falta. Horko politikari baten... Errespeto falta, jendean diruakin hemen olako gauzak iten, kaleko jendean diruakin, langileen diruakin, Gure lanpostuetan... Olako errespeto falta. Indefinidu. Eta batzu, eta bestia buzkau dezuten danak, individualki. Kopean dugu hori. Hau ez da espen asunto bat, Hau da, o momentu ontan erabaki dozue... Zelako pazientzie, holako zelako pazientzie, zelako pazientzia. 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 Ez gaitu zu indik ondo ezautzen, pazientzia. Ez gaitu zu ondo ezautzen, sindikato bezala, pazientzia. Pazientzia gu dakau. Guk. Baina hau ez da hemen bukau, Oso argi, ez da hemen bukau, Eta gauza garbi egongo baliez. Ez tezu uste hemen bozkau delako onartu ingo deula. Langile danak jarraitzuko daue euren lanpostuetan, bai, ero ez. Despidorik egongo da, bai, ero ez. Erantzun! Eta lanpostuak amortizatuko die, bai, ero ez. Hori, horako zaila da, hori. Erantzun! Erantzun! Zergatik ez da erantzunik horri? Zergatik ez da erantzunik horri? Gauzak olako garbi baldin badi ezpe. Zergatik ez da erantzunik horri? Zergatik jefe nagusiak esan du ez erantzuteko. Zergatik ez da erantzunik horri? Langileak despedituko dituzte, bai, ero ez. Langileak despeditu behar dituzue, bai, ero ez. Política de derechas, políticos de derechas. Hori nuk erantzungo dut. Erantzun? Bai, baina esango dut. Esan biztazu, ez tozula despediruko, ze planak esan dagoela... Erantzuna, ezagutzen zu erantzuna, ezagutzen zu, ze galdera bat luzatu dozu, eta erantzuna zeusau zemoten. Bai? Hau badago, udal honetan badago negoziazio mai bat, irekita, ela dago, sindikatu guztiak konbidatuta, UGT-rik ez dago. Zatorrelako, ez datorrelako. Erantzutea nahi zu? Erantzutea nahi zu? Ez dagoela dinoena bera dago negoziazio mai horretan. Orduan, holako gauzak, guk, organoa daude. Gozora handia da. Hori ez da egia. Hau osoko bilkura da, eta holako erabakiak hartzen dira negoziazio mailan sindikatuekin eta gure partea. Osea, han negoziatu, eztabaidatu eta erabakiak hartzen dira. Hori da erantzuna, hori hola da. Gai honetan ez da negoziazioa. Egia bezurra. Egia bezurra gai honetan ez da negoziazioa. Maik egon. Hau zerra ez? Gezurra begia. Ez galdetu jazu interesatzen erantzunata. Nahi interesatzen erantzuna. Eta interesatzen zer gertatzen nahi da hemen. Asko interesatzen. Ni galdetu dut, baina ez tozu erantzun. Egongo da despidorik, bai ero ez. Egongo da amortizaziorik, bai ero ez. Langileak gure lanposto mantendiko dituzte, bai ero ez. Potroik ez erantzuteko. Bai ero ez. Aurrekoan ez, ontan ere ez. Bai ero ez. Potroik ez erantzuteko. Egongo da despidorik, bai ero ez. Gauzak olako garbi badaz. Obarilloik ez, potroik ez erantzuteko. Esan ez? Zure planan hostien, zuk esantako danan hostien, ondorixoa da ez... Ez obarilloik erantzuteko, ez potroik erantzuteko. Geratuen goara. Bai, ero ez! Erantzun! Ez que horrek ez dialtzeko. Erantzun! Erantzun! Alberto. Erantzun! Espada de berbaitxen izten, hombre. Egongo da despidua, bai, ero ez! Bueno. Bai, ero ez! Bai, ero ez! Bai, ero ez! Bueno, alegin txiki bat ego dut. Alegin txiki bat ego dut, aurrengo puntue. Aztako hitzarmena onartzeko izten badozte zuena sartzen. Eta bezala ez badozte zuen izten, lehen badezan dugu
Babai, babai. Amargarren Isilik, 12 botuak isilik. Bai, edo ez. Badakizu ez botau dezuen. Amargarren puntuaren proposamenaren aldekoak. Bai edo ez. Hori zela, bai ez. Astra hitzarmeneko. Galeratu egiten dezuen, bai edo ez. Erantzun. Astra dalata, nik bozeramaileena egin da gero, ikusi dugu erazkin ekonomikoak ez dauzela behar da moduan, hau da, bi papel, eta bi papel honetan... Zuenan postuetan grebak ingo zaudien, hitzarmena, beteteko, enplegua, defentsa, ingo zaudien, Beste batzuk eskatu dugu, ingo zazuna, belan postuetan. Urrengo plenorako iztea. A ver, nik eskatzen dudana da urrengo plenorako iztea. Urrengo plenorako. Hoy. Mosiñoak erretire huitzen dozu ez? Mosiñoak erretire. Hau, urrengorako eta mosiñoak bertan da. Lo que quiero dejar claro es que hemos tenido que suspender el pleno y que tengan conocimiento, el pueblo, de que hay una modificación de un plan de euskera y con respecto a eso, los que nos han estado abucheando y no nos han dejado hablar ni continuar el pleno son liberados sindicales. La mayoría son de otros municipios, de Amorebieta, de Durango, de Bermeo, de Ondarroa, y que, bueno, pues nos han insultado y la verdad es que yo les pedía, o me gustaría que las cosas, se puede estar o no de acuerdo, pero hay que respetar. Y entonces, en vista de que no podíamos continuar, pues hemos tenido que suspender el pleno. Nos quedaban todavía 2 mociones y ruegos y preguntas. Entonces, bueno, pues en el próximo pleno del mes de febrero trataremos esas 2 mociones y los ruegos y preguntas, pues bueno, los que sean pertinentes. Pero que quede claro eso, que mucha gente puede decir, ¿y qué pasa o qué es lo que ocurre? Que hay una modificación del plan de euskera, se pasa de un plan a otro, se puede estar o no estar de acuerdo, y que la mayoría de la gente que ha estado ahí son gente liberada de algún sindicato, con todo el respeto a los sindicatos, pero lo que, hombre, yo lo que no estoy de acuerdo es que vengan aquí a faltarnos al respeto de esta manera. Bueno, pues nada.